Ongi etorriak zaretela, ez gaude konforme saio berri ontara. Gaurkoan Donostiako talde bat dakarkizuet, Malos Tiempos Bastardos izeneko taldea. Eta horretarako Asier Mendizabalek nokonok txantxakun irratiak bere txantxapunk saioan maka bateri joleari egin zion elkarrizketa bat hartu dut interesgarria iruditu zaidalako bertan azaltzen dutena eta nik ez nuke hobe egingo. Horrela haupanokono mi esker elkarrizketa guztiagatik, mi esker txantxakun irratiari eta aurrera. Malos Tiempos Bastardos esaten ari garen bezala, gaurko protagonista musikala, no lo ves, muerto estás, da gaurko diskonen aurkezpena egiten ari garen aurkezpenaren diskaren izena. Eta, zehatzago eta guztiaz erresago hitz egiteko, Arkaitz, Maka, dugu telefonoz bestalde, kaixo? No. Zer moduz? Hementxe. Ostras. Encerrau. Bueno, egunero horrela zabiltza, ez? Etxean zure denda ezin dezu ireki, ez dakazu janaririk ez talakoik, ez da? Papel higieniko. Bueno, farmazia igual, ez dakiz farmazi bezala balioko dun, zure dendak? Ez? A ber, ez dakitela farmazi bezala balioko dun zure dendak. Ez dut uste, Horrengo, Bueno, gaurkoan asmoa bagenun taldekide, besteak ere hemen izatea, ez? Txinarro, Alvarito. Bai. Baina, virusakin gora eta bera, telefono zingo deu, eta hala ere aurkezpena merezi du, eta hementxe daukagu ja eskuartean zuen disko berria. Izen honekin, Malos Tiempos Bastardos izenarekin ja 3. diska da, ez da? Malos Tiempos Bastardorekin bigarrena. Bigarrena. Bai. Enengua izan zen konpartitu bat defektu humanorekin. Malos Tiempos izenarekin. Malos Tiempos diska lehenengua izango zana. Eta gero ja Malos Tiempos Bastardosekin beste bi. Vale, eta rekopilatorio tanta egin ditugu gauzak eta aurretikan Malos Tiempos izena zenutenean batzenuten beste formazio bat. Baina orain daukazutena ja egonkortuta dago, ez? 3 bezala. Bai. Ja 3 bezala erakutu gea, Mari Juti behar izan zuen, abesten, egondu zen, urte bastante. Eta, gauzak direla eta, umiak eta hori, eskenean utizun. Eta orain 3 eratu gea, hori da. Haian damos, intentando hacer zerbait decente eta honesto. Txinarro dabila hotxetan, baina besteek ere korotan laguntze jozu, ez? Hori da. Bueno, disko honetan 11 kanta sartu dituzue, bertsio bat, ez dakit beti sartzen dezuten baten bat, edo aurreko batean? Bai, generalki sartzen ditugola bertsioak eta baten bat beti. Bai, sartu dugu, Dirty Old Town bertsio, eta gustatzen zaigu depoges, gustatzen zaizkigola taldiak, eta musika pixa bat, rollo irlandez, hasi. Eta sartu dugu, hori da. Bai, porque justo ere, Boomtown Ratsen bertsio bat egiten zenuten, eta hori ere horiek irlandesak dira, Kasualidadez. A tope con irlandez. Bai. Eta, gainontzekoak, beste 10 kantak zuenak dira, ezta? A ber, ez dago beste bertsio bat, zan kanta bat egiten zuna Santos Inocentesek. Eta, Blitzen abesti bat zan, Blitz taldeanen abesti bat. Eta hori sartu dugu ere, bai. Orduan kanta horiek zuenak, zeinek egiten ditu, txinarrok gehienak? Bai, kanta horiek bizka honetan gehienak txinarro egin ditu, bai. Eta, talde hau azkenean lagunen artean indako taldea izan beti. Eta beti, jun baldin bada taldetik batzen bat, beste lagun zatu da. Priorizatzen dugu hori, lagunak izatik. Alvarito basuan, soinu kontuekin ere, ez dakit hor muturra sartu ote dun, diskontan, beak gidaritza edo zer aipatu izan du soinu hori dago gionez? Alvarito? Bai. Ez, Alvarito badenak bezala, hau da anartiko. Gu, txinarrek hartzen badu kantaren bat, edo norbaitek hartzen badu, denen artean behiratu, gauzak egin, ideiak, denen artean egiten dutena. Grabazioa bai egin dula, Aitor Perez, apurtuko abeslari eta gitarra. Eta eslebikoa, Eslebikoa, ere bai, orain diskagarri bat atera behar dute gainean.
Eta hori, eta, grabazion, increíble. Gustoa gelditu zate. Oso gustora. Irunen eite dia grabazioak, no jutuza? Ez grabazioa egin genuen, ekipu baita estudioan, da etxe bat okupatua, hor bai daude, lagun batu zakatela estudio bat, eta etxia bota behar zutela eta utzi zioten estudioa grabatzeko, eta, Aitorrek dituen aparatotxo txikiekin, egin du aldena. Osa, lo mejor, az primera. Aitorrekin ez da lehenengo aldia gaina lan ite zutela, aurretik ere egon zate behekin. Bai. Beti hori, lokalian grabatzen, egin ez dugu egin estudio batean dela hostia, ni ordaindu la hostia, egiteko diska bat. Beti lagunen artean, eta alba da, bakoitzak beria jartzeu, eta ateratzen dana. Eta gero ekoizpena ere diska egitea, zuen kabuz, ez dago hemen disketxerik eta multinazionalik atzetik. Ez. Maketazioa nik egin dut, gero lagun batzuk atero dute zedia, gero denen artean ere bai, juntatu gea hola distribuidora alternatibo batzuk, eta hor potxe saltzen da. Vale, gero marrazkiak, oizkoa demezela ere txinarro, artista dugu. Artista. Eta orduan berak egin ditu kalaberatxoak eta bere betiko linean, ez da? Bai. Un artista. Txinarrok. Txinarrok. Bai, hori da. Ondo. Bueno, eta diska hau dela gutxi atera da, ez? Hilabete eskas, zenbat denbora? Bai, atera genuen, hau nola guk egiten dugun denean, denborak luzatzen dira. Atera genuen diska, 50 kopia, egun kopia aldera, atera genitun Iban Olazabalen homenajean, eta gero ja, orain atera ditugu beste 500 kopia, moitzeko hortikan. Salduzian beste guztik. Salduzian denak ja lehenengo tirada hori. Bai. Ondo. Eta orain hori, pixkanak orain nola dena itxitadon, eta mobidamekin, ezakit, kungoa bidaltzen edo tengo que hacer. Correos ez dakit irikita ongoan ere, así que... Oraingoz bai, ezakit. Bueno, Iban aipatu ezu, garai batean taldean aritu izan zen, edo bai, ezta? Bai, baxuja izan zen, bai. Eta bera zendu zala, Mogamon izugarrizko festa omenaldia egin zitzaion, bete gintzan, eta talde asko, eta oso giro honean, ezta? Bai, oso ondo. Talde guztik hori. Azea tiempo ez nula ikusten jendia hor juntatzea eta gauza bat hain pozitzea eta oso ondo. Eta zuen kasuan bertan aurkeztu zenuten ja disko hau, gero atera dira gehiago, eta orain arte zemuzko kritikak eta zesateu jendiak. Generalki oso ondo. Oso gustora gode. Bai. Kritika guztik onak. Bueno, lehenengo kanta hor pixka bat ez dakit eska edo alako dantzagarriagoa, gero zuen oizko doinura bueltatu zeat, ezta? Hori da. Ez dugu estilo bat, o ez dugu nahi egin beti berdina, juten dana ateratzen egiten dugu, eta gustatzen bazaigu, ateratzen dugu. Baina, nahiko... Nik esango nuke disko guztiak entzuterakoan nahiko argi gelditzen dara malos tiempos bastardos dela, ez? Osa, alako... Me halaga. Vale. Eta orduan, hirugarren honekin ere, linea hori mantentzen dezute, zuen zalekutuak ere alde hortatikan gustora. Bai. Kontatu eguzu pixka bat, bota? Ez jende pila dagoela kable bat bota diguna, eta beti bezala, etxekuak, gero... Badago jendia hola Frantziatik. Kontatu iguzu pixka bat nola dean malos tiempos bastardosen kontzertu bat? Izaten da, bakaina, gu dena ematen dugu beti, eta gustora bukatzen dugu, beti. Jendia suposatzen, ere bai. Gaur egun, azken diskoko abestiak gehien bat, jotzeit juzue? Egun hauetan joditugunak, edo atzean joditugunak, bai. Gongea pixka bat, hori, kantak ere bai grabatzeko, pixka bat hartzen hori da. Esate izut, dena gaur egun kontzertuak eta lortzeko zemuz abiltzate, jotze dezute desente? Orain aditzian ateratzen gauzak eta hola, baina, nola dena jundan porkulartzia,
orain ez dakau ezer. Ez dakit noiz arte. Baina gero razion doble, ezta? Espero dut. Goguak eukiko ditugu, osea, que... Bai. Nik uste, bukatzen danean guzti hau pilatu ingo zaizkigu gauzak egiteko eta demora berreskuratzeko, Aburruño. Earki. Bueno, eta Malos Tiempos Bastardosen grabazioari bueltatuta, zuek hirurok egin dituzue grabazioak, esan bezala Aitorren laguntzarekin, bestelako laguntzarik edo norbait gonbidaturik edo izan dezue? Ez dugu izan ez. Baina bestela eskerretan, hemen diskan CD-an agertzen diren eskerretan, jende desente, ezta? Lekuak eta pertsonak. Bai. Bueno, nahi izan dugu jarri pixka bat, momentu batian obestian ezagutzen dezu jendia, eta badago jendia oso zerbait beti aportatzen dizuna, o kolektiboren bat, edo etxe okupa bat, o lo que sea, eta bueno, jarri izan nahi dugu. Luis Alberto sartu dezute ere bai, Pajarin. Claro. Nik uste, igual lehenengo aldia dala norbaitek aipatzen dula, baina kristona egiten du lana, ez? Jode, ez que da la hostia. Osea, beti bere kamararekin, ez dakit. Badago jende pillo bat, inoiz ez aiola kasurik egin, inoiz ez diola inork ezer eskertu, eta bada ordua, ez? Guztet eskerteko gauzak. Bai, nik uste behak eukiko dula YouTubeko rekorra bideoak igotzen, ezta? Bai. Eta gero, gustatu behar zaizu, ez dago mobil ekonomikorik, hori. Hasieran gaina mobilakin hasi zan, eta gero ja gutxinaka infrastruktura hartu du, ja tripodea, eta dena, eta... Bai. Baina zuk esatezu bezala, gero hortikan ez da pasatzen beste estado batera, hortxe jarraitzen du, inguruko taldea grabatzen, eta zuen eskerrak... Gero beste batzuk agian con inversores de no sé dónde hacen la hostia y luego la gente les aplaude, ¿no? Gu nahiago dugu jende pixka bat, hori honesto ez da gino esan. Bai, ulertzen da. Gero inguruko taldeak noski, antirregimen mito horrelako zuen lagunak direnak, mentxaipatuak dira ere. Bai, jo, eskertu nahi diegu, hori, Ibanen homenajian egon duziala dena ematen, eta, hori, mila esker beraientzat, eta egon duzan jende guztiarentzat, Mogambarentzat, barran egon zian jendiarentzat, eta hori, pixkat eskerrak eman. Eta gero, zuek taldean, sare sozialak eta hori nola manejatzen dituzue? Ez dakit web horririk edo daukazuen, edo jendeak nun... Gaizki. Txinarro eta Álvaro egiten dute sekzion Facebook, nik ez dakit nola dijoan hori, osea que... Obezutzako. Ezin dizut esan. Eta bestela, Facebooketik kanpo ez dago beste inun zuen musika... Álvaro guztiet egin zula Badcamp. Eta gero YouTubeen ere sartua dago, eta ez dakit Spotify, o no seke. Bai. Eta horrelako gauzatan... Spotify 7. Baten menere, bai. Bai, eta noski Pajarine grabatutako bideoak hortxe YouTubeen gora eta bera ibiliko dira. Hori da. Bueno, beraz, zuekin harremanetan jartzeko Facebookea jo beharko dute, ezta? Bai, hobeto, bai. Eta ja hortikan, kontzertuak edo lotzeko zuek inungo problemaik ez. Inguruan, urruti, leku txiki handitan, edo zein lekutan. Hori da. Hala ere, zuen leku igual naturalena beti gaztetxeak eta horrelako lekuak? Bai, beti... Ez dakit, beti egon dugea jotzen gaztetxetan o lekutan, nun... Gaztetxetan jotzen zutela asko, igual, ez dakit, festetan edo baino gehiago. Ez dakit, rollo benefikotan, o diru ateratzeko pa esto pa l'otro, ez dakit asko izan dudan, ez dakit gutxi, baino... Vale, eta bueltatuta diskora, esan dezuleno, nunbaiten salgai dagola, adibidez, eskizo dendan, zure dendan egongo da. Bai, eta eskizo dendan, hori Donostian, eta gero ere bai, Amaraztatu dendan, beraiek ere, Odei, ez dakit ezagutzen dezun. Easo plazan. Hori da. Bai. Berak ere laguntza eman digu. Odei dakala Easo plazako 79an okerrez banago, dauka estudioa, tatuaje estudioa, eta hortxe erosi daiteke ere bai. Hori da.
hori da, 5 eurogatik. Tatuaje gehi CD? Tatuaje, punk, gehi CD, la hostia. Eta ja, tatuatzen badute zuen logotipoa, orduan ja gratis, ezta? Ez mesedez. Vale, orduan hemen Donostin, Odeiren dendan, EASO plazan, eta zure dendan Amaran, Bai, Amara Berri. oraingoz, bai. Eta mendikan kanpo badaude beste lekutan. Badaude distribuidora batzuk, Camilo Zetas, gero ere bai Honey Records Alemanian, eta Malmai Records ere bai. Malmai azpeitien lekoak. Ondo, Maka, ez dakit zerbait gehiago gehitu behar degune, o zehaztu zaigun? Igual, hemen dakat makinatxo bat sonidokin, por ejemplo, egin dezakegu hau. A ver. Zer moduz? Hostia, tenía preparado un montón de sonidos. ¿Te los he hecho todos? Pasa que me he venido abajo, me he venido abajo. Bai, bota. Denak, bai. Hombre, baiet. Eta bueno, bai. Ostra, Maka, jakin izan barunik, kargatu gabe mobila eta dena, bueno. Bai, ondo. Remate perfecto, elkarrizketa maitzeko. Eta azkenekua botako dizut. A ver. ¡Pandemia! Bueno, besarka bat guztioi. Bai. Maka, mila esker zuri gure deia jasotzatikan. Mila esker zuri ere, Asier Mendizabal Nokono, txantxapunk bere saioan, txantxakun irratitik egian, Maka, Malos Tiempos Bastardoseko bateri joleari, eginiko elkarrizketa telefoniko honengatik. Eta guk besterik gabe, Malos Tiempos Bastardos taldearen kontzertuarekin usten zaituztet 4 kantu, joko dizkigute gaurko hontan, beraz, guazen Tío, no hay futuro, ¿qué más da? ¿Qué más da? ¿Qué le importa? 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 ¿A quién le importa? ¿Qué más da? Te va a llamar. Ser más rico, viendo al pobre irá peor. Cuando veis tantas masacres, tanta ley, tanto dolor, ya no quedan soluciones, solo llegan al final. Topalante, tío, no hay futuro. ¿Qué más da? ¿Qué más da? ¿Qué le importa? ¿Qué le importa? ¿Qué más da? ¿Qué le importa? ¿Qué más da? ¿Qué le importa? ¿A quién le importa? ¿Qué más da? Te va a llamar. Cuando piensas en el mundo, tus problemas van de lado. Apechugas con lo tuyo, piensas que estás acabado. Ya no quedan soluciones, solo llegan al final. Topalante, tío, no hay futuro. ¿Qué más da? ¿Qué le importa? ¿Qué le importa? ¿Qué le importa? ¿Qué le importa? ¿A quién le
apuros en el camino hacia el hilo que derriba. Y aquí está una vez más y quería ni un paso atrás. Cuántos cadáveres, cuánta derrota, cuántos problemas quedan atrás, cuántas copias te has comido, tantas como tú has regalado. Y aquí está una vez más y quería ni un paso atrás, atrás. Solo no es por nada, solo viniste, solo te irás. Cabeza alta, firme y seguro, pisando fuerte, pisando más. Y aquí está una vez más y seguirá ni un paso atrás. Y aquí está una vez más y quería ni un paso atrás. Sentirá lo que es miedo, hace a ver cuando revienten fuerza, hace a ver y te saquen la parada, hace a ver y te lleven por la fuerza, hace a ver. Encerrado bajo tierra, hace a ver, asustado y dolorido, hace a ver, y tu muro un susurro, hace a ver. Nadie te puede quitar, descenderá a los infiernos, sufrirá como cabrón, conocerá la locura de comunicación. Sentirá lo que es miedo, hace a ver, cuando llegue el porraje, hace a ver, y que lleven secuestrado, hace a ver, los comandos del poder, hace a ver, descenderá a los infiernos, sufrirá como un cabrón, conocerá la tortura de comunicación. Asustado y dormido, hace a ver, está mirando, hace a ver, todos estamos castrados, hace a ver, y nos quiere encontrar, hace a ver, descenderá a los infiernos, sufrirá como un cabrón, conocerá la locura de comunicación. Descenderá a los infiernos, sufrirá como un cabrón, conocerá la tortura.
para obedecer, que admira el amor como un perro fiel, que recicla contra la ley, un tonto aquí, un tonto a las tres, un dos calvas que no resuelten. ¡Estás muerto! ¡Si no despiertas! ¡Estás muerto! ¡Si no reaccionas! ¡Estás muerto! ¡Que empieza a vivir! ¡Que empieza a vivir! ¡Que empieza a vivir! ¡Muerto estás! Deja a tus hijos en manos del Estado, en tus escuelas son adoctrinados. Lucha tu carrera, defiendes tu nación, da tu frontera, está tu salvación. ¡Hijo puto! ¡Que no descubierten! ¡Estás muerto! ¡Si no despiertas! ¡Estás muerto! ¡Si no reaccionas! ¡Estás! ¡Empieza a vivir! ¡Empieza a vivir! ¡Empieza a vivir! ¡Muerto estás! Esker mila, Txantxakun irratiko Asier Mendizabali, elkarrizketa bikain hau utzi digulako, eta esker mila noski ere Malos Tiempos Bastardos taldeari eskaini diguten kontzertu bikain honengatik. Eta gure jatorria, gure belaunaldia, gure generoa ez zaigulako inporta, batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzearen alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gaztegera gaztetaz gaude konforme, mundu garbigo bat bizine genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gaztegera gaztetaz gaude konforme, gaztegera gaztetaz gaude konforme.